La fiesta de la Candelaria se celebra de una manera especial en nuestro entorno. Cuenta la tradición que tras bendecir las velas se solían guardar y solo se encendían cuando se necesitaba la ayuda de Dios. Ordekogu zera, kandelario, hilen bien ospatzen da, eta da kandelak argia bebeinkatuteko kantu bat beba errezitatu kandelerio lerio esaten dana, eta kasureko Gerniken hori berreskuratu egin dabe, eta elizatik aparte be, herrian zehar egiten dabe, umeakaz eta holango ibilbide bat, eta holan. Lehen hau normala izaten zen, mesara doan jenteak hori kantetea. Eta hori zabal ibili da Bizkai osoan. Gero dator, San Blas. San Blas beda ganadu feriekaz eta lotute dau, da animaliek eta bedeinkatuteko bebai, eta animalien jatekoa eta, por ejemplo, San Blaseguneko mesara, jenteak eroaten dauz bedeinkatuteko gauze batzuk, zertzuk. Iziten dire jateko gauza batzuk, eta karamelo batzuk, galleta batzuk, eta etxerako. Iziten dire ganadu eri emotenako zenak, honik hartaburu batzuk eta holan, eta iziten dire bebai, ariek, San Blas ariek, San Manipinteko iziten direnak. La religiosidad popular nos adentrará en otra celebración esta misma semana. Recordaremos a Santa Águeda.